Goizeko ordu bitan telefonoz izan lagunaren deia jaso neban. Lunen bilela larritu nintzan zeidei ordu arrarotan. Deika eta deika erantzun eza, zergatikan zerbait gertatu ote da. Korrikan kaltzak martzan, ardiak zaintzan aitzak, gaueko presentalka, genero hezkuntzan lakra. Deika eta deika, beldorran erran, lagunen kezka, edarita drogen pean. Kea zua beldorra, zertarako mugikorra. Gaur egungo gaitze datuena, gehiagikeria, non da zein da otzoa. Hartzailerdo, inozo memelo, irimendi, parre, terdi, kontuz, badatorrela. Historia kontatzen zuen bezala, gertatu ote da, laguntza kezketa biarren zuen iran. Historia kontatzen zuen bezala, gertatu ote da, laguntza kezketa biarren zuen iran. Zuten lotan, erdili, arropa ziki, nubeldurez, gorputz estalita. Ben baino gehiagotan gertatu omen da, ez da inoren sekretua. Beraren zaletasunak, harrapakarien amaita gozoa. Non da zein da problema, gazteen balore galera. Beti eska, beti presa gurasoen ardura gabea. Betiko lez gauean galduta, asperraldietan lagunei deika. Diru bila, zorrak milak, lagunila, izkan bila. Historia kontatzen zuen bezala, gertatu ote da, laguntza kezketa biarren zuen iran. Historia kontatzen zuen bezala, gertatu ote da, laguntza kezketa biarren zuen iran.